Andoni Uhart Angeluarra ezagutuko dugu gaurkoan. Ametsetarik argazki denda ireki du Euskal Herriko paisaia eta argazkiak ez zutabe dituen proiektua. Arratsaldeon ikusentzuleok, baina aktualitateko gaiak ere baditugu gaurkoan. Asteragoaz! Nazioarteko lan osasunaren eguna da gaurkoa eta hildo horretan labek elkarretaratzea egin du eguerdiuntan Donibane Loitzunen izan ere, aurten Euskal Herri osoan jadanik 21 langile hil dira eta haien artean bat Baionan. Beraz, alde batetik nahi genuen omenalditxo bat egin Mohamed gure lankideari, hildena martxoaren 9an Baionako xantier batetan. Eta bestetik ere podere publikoak interpelatu hoien ardura hor dela esateko. Lapix enpresa aitzinean egindako elkarretaratzean CGT eta FSU sindikatuekin batera izan dira. Protokolo bat martxan jartzen ari dira, sensibilizatzeko eta istripuen aurrean zein aterabide dauden jakinarazteko. Hendaiako udal kontseiluak bart berretsi zuen gehiengoa osatzen zuten udal gobernuaren haustura eta Koitxe Zenarroren taldetik kanporatuak izan ziren Hendaia Biltzeneko hautetsiak. Hendaia Biltzeneko 6 kidetatik laurik kendu dizkiete ardurak eta 2 Axuanta abertzaleen ordezkapena egin dute. Ezkerreko Aliantza 2014ko hauteskundetatik landa abiatu zen eta 2020an berritua, baina azken hilabeteetan elkar bizitza ezinezkoa zela adierazi zuen auzapezak eta ez zegoela lan egiteko modurik. Zehazki 2021 eta 2022ko aurrekontuen alde ez bozkatu izana leporatzen die Zenarrok. Erabakiak hartzeko askatasunik ez dutela bestetik eta mesfiantza azkenik. Hendaia Biltzenekoek bestalde diote gai askoren inguruan desadostasunak ez zituztela eta ezinezkoa zela auzapezarekin biltzea. Gainera leporatzen diote prentsaren bidez jakin dutela kanporatuak izaiteko berria. Jean Lassalle lehen itzulian Frantziako presidente izateko hautagai izandakoak argitaratutako bideonek polemika piztu du izan ere, keinu eta hitz hauek bere herriko bozak bertan behera geratzea eragindu. Hautagai Biarnesak hauxe esan zuen, lehen aldiz nire bizitzan, nire biziko ekintzarik garrantzitsuena eginen dut hemen, eta bozketa honetan parte hartzea errefusatzen dut. Abstenitu eginen naiz. Je refuse de participer à ce vote. C'est-à-dire, je m'abstiens. Kontseilu Konstituzionalak orain leporatzen dio hautesbulego batean ezin dela mezurik eta kontsignarik eman eta beraz, herri guztiko bozak anulatu dituzte. Ekintza hori propaganda elektorala izan dela erabaki ondoren, bertan eman ziren 80 bozak balio gabetu ditu. Lassallek barkamena eskatu du orain eta herritar bakoitzari barkamena pertsonalki eskatuko diela esan du. Une horretan hautesbulegoan ez zegoela inor gaineratu du, baina dagozkion ardurak bere gain hartuko dituela adierazi du. Nire izena Andoni da, Angelun bizitzen dut, argazkilaria bat naiz. Nire ametsa bat zen, eta ametsetarik ireki dut, nire maitasunarekin. Gure herria, harriak zeine kurrunago jaurti. Euskaria maite dut eta Euskal Herriko mitologia eta la magie du Pays Basque. Et j'ai voulu transmettre ça, essayer de partager ça avec les autres. Beren ametsa uztartuz sortu dute Andoni Uhart eta bere bikoteak unibertso hau, eien mundu hau. Argazkiak eta Euskal Herriko paisaia zutabe dituena eta hoiek jendearekin partekatzeko grina.
Moi j'ai toujours cru en fait que les gens ils pourraient apprécier en fait d'avoir des belles photos d'ici. Betidanik sinetsi izan du jendeak gogoko izango zituela bertako argazkiak, irudi ederrak, bertan inprimatuak eta eginak, artisanalak. Are gehiago pandemiak utzi dizkigun bizipenekin. Du coup, on s'est dit, si on n'essaie pas, on saura pas. Eta ideia aspalditik bazuen ere, ez zuen horren azkar pausua emateko asmorik, baina saiatu ezean, ezin jakin eta egin dute. Duela 7 urte hasi zen argazkilari moduan lanean, ezkontzetan, eta iazko ekainean ireki zuten denda, Baionako Argentegi karrikan. Bisitariak, turistak, baina bertako biztaleak ere erakarri dituena. Guztiak paisaia eder baten peskizan, baina baita... Du coup, il y a des gens qui nous donnent des endroits où aller. Proposamenak egitera ere, xoko eder gorden berri ematera ere. Gure herria Naiz eta bere lanetan, errealitatea objektiboaren bitartez betikotzeko egiten duen klik horretan, lehenik eta behin... Pour moi, pour que la photo puisse parler aux autres, il faut déjà qu'elle me parle à moi. C'est le plus important. Beretzat esanguratsua izan behar duen, argazkia lehenik bere gustokoa izan behar duela dio. Besteentzat esanguratsua izan da. Je vais pas me forcer, parce que ça se verra sur la photo. Ilunabarra gogokoago ditu egunsentiak baino, eta eguraldia lagun denean, saiatzen da soineko kolore txuz jazten diren paisaiak gordetzen. Naiz eta badauden... Des fois, ça me prend 2 ou 3 ans à la faire, mais... Urteetako prestakuntza edo denbora luzez itxoin beharra eskatzen duten argazkiak, izarren argazkiak batez ere. On imprime sur place nos photos, donc on peut les imprimer en très grand, en petit, comme on veut. Bere dendan tamaina guztietako argazkiak aurkitu ditzakegu, dekoraziorako, baina baita postalak, mezuekin, etxean zintzilikatzeko bilduma txikiak, argazki argiztatuak, ideiak eta ametsak badituzte. Eta naiz eta oraindik beren ogi bide izatea lortu ez Si duten. un jour on est payé à faire des photos de paysages comme on aime, à transmettre notre amour du Pays Basque et que ça marche, on aura gagné au loto, donc c'est cool. Ametslariak diren enean, saiatuko dira gauzatzen. Entelegatu ezinik Euskal Herria deitzen den lurralde lekuta. Mila 620 loraldia Nafarroako berpizkunda erakusketa estreinatu du Pirineo Atlantikoetako departamentuak. Apirilaren 16tik 25 ikusgai dago Irisarrin kokatua den ospitalea departamentuko ondare hezkuntzarako zentroan. Nafarroako erresumaren historia ezezaguna lehen planora ekarri eta azken urten berri eman nahi duen erakusketa da. Hain zuzen 1520tik 1620 urtera iragandakoaren berri ematen du ilustrazio eta garaiko dokumentuen bidez. Erakusketak 3 gai jorratzen ditu, Nafarroako erresumaren historia, Donapaleuko hiriaren lekua erresumaren baitan, eta kultura zein gizartea beraren berpizkundea. Amikuzeko Zabalik, Hernaniko Errotzen eta Iruñeko Nabarralde fundazioak proiektuan parte hartu dute. Erakusketa hau lehen aldiz erakutsia izan zen 2020an, Donapaulen, eta geroztik 23 panelez osaturiko proiektuak arrakasta handia biltzen segitzen du. Ikusentzuleok erakusketa interesgarri honen irudiekin bihar arte esaten dizuegu.